Alaia, zu Maialenen ama zara. Ta gaur afal orduan aitortu dizu haurdun dagola, zu gazte zinelarik berataz haurdun geratu zinen bezala. Bi hilabete dira jadanik, jetxi ez zaidala regla, ta nabari det pixkanat nola, hazten dijoan sabela. Bota zaidazu disgustoaren, hainako bronka itzela, baina lehenengo esan zaidazu, dena ondo irtengo dela. Naiz oilaskoa atragantatu, zaidan eztarrian jada, nola dardarka daukazun zure eskua ta begirada. Lasaitu zaitez ta hartu zazu, lehenik ta behin besarkada. Nola joango den, joango ote den, zure erabakia da. Lehen prediktorrak asaldatua, zizkidan neri barrenak, baina erabaki bat hartzera ere, derrigortu bigarrenak. Malko artean bukatzen dira, beti ustekabeko denak, jaio ezkero haurrarenak ta, bitartean amarenak. Lehenik ta behin hartzazu tila bat, ta arnastu zazu lasai. Hemen ez duzu jasoko ez bronka, ez iritzi ta ez epai. Kasua berez antzekoa da, baina ez dut eragin nahi. Zu eukitzea ze naiz damutzen, haurdun geratu izanaz bai. Zure hitzekin etorri ohi zait, nere barnera kemena. Nahiz hasieran ikusten nuen, dena beltza ta problema. Hitza ematen dut nahiz ta zu izan, postu horretan lehena, izan ninteke mundu hontako bigarren ama onena. Lehen oilaskoa ta orain hitzak dauzkat guztiak jateko. Aholkurikan bilatu arren ez dut eta emateko. Ama onenan izan omen naiz, zuretzat bataz besteko. Haurra maitatzea nahikoa da, ama ona izateko. Lehenik baietza, gero ezetza, ta umeltzen zait begirada. Sabela doa pixkana puzten, berdin puzten da ikara. Eman zaidazu besarkada hori, eta goazen sofara. Konponbidea ez da izango, baina behar dudana da. Behar duzuna izango duzu, behar duzuna hori bada. Hausnartu zazu bakar bakarrik ta orain goazen sofara. Zure ondoan egongo naiz ni, lagunduz behar den gisara. Zuk nahi baduzu abortatzera edo ekografiara.